sorpresa atsegina hemen ikusti hau. Hau izan dua lehendabiziko bidaia egin detena, ba, nire kabuz trotamundoseko gida hartu eta zorionez gauz asko egiten diar danin eta zorionez hemen askotan azaltzea eta zorionez baita ere pues, euskeraz azaltzen den horria da. Eta honen bitartez ba, herritar asko eta auzotar asko ba, enteratzen dira pues, zenolakatze gauzak eta antolatzen dian bai hemen eta bai Hernanin. Senide, lagun eta ezagun guztiari esango dizuet egin zaitezke Hernaniko kronikalari.